Terraza berezi hauetan denak ados dira, ohi baino eren bat gutiago bildu dute aurten. Hamar beltzetan gutio, enfen, jaz bezaratxu, jaz guti zen, eta xurietan berdintxo. Zaila izan da. Hor primadera umitsu bat, gero uoldeak hor ustailain estapenean, eta gero ura ukandugu kasik agorila bukaera. No? Arno, biak, gordiak eta beltzak ikusten dutenak, lan eta lan egun hauetan. Mas beltzak eta denabiliak, eta guai xurietan ari gira, eta ze horre hor zegunean bukatuko dugu. Erdi aroan, Orreagako fraileek landatu zituzten mahasti hauek desagertzekotan egon izan dira denboran, baina duela 60 bat urte laborari batzuek deliberatu zuten ekoizpena berpiztea. Beren artean, gero eta gazte gehiago, 27 urtetan Elorrik 8 hektara dauzka, eta 650.000 euroko inbertsioa egin du sotoa eraikitzeko. Nahi ginen ala, dena egin bururaino, eta ala, saldu ere, ala, ukaitia ere aheman batzu klientikilan. Arabako herri osan bezala irulegi aldean ere aste honetan bukatuko da matx biltzea.